Kaixo, kontatuko dizuedana da, lehenengo atal honetan zer jarduera egin ditudan. Lehenengo jarduera komunikazioaren ingurukoa, bigarrena elkarlanaren ingurukoa eta netiketa arauak hirugarren jarduera. Lehenengo araura joango gea, eta hemen ikusten dezuenez, indet irudi bat, zein tresna erabiliko nituzkeen edo proposatzen ditudan irakasle arteko komunikaziorako, eta azpian tresna bakoitza azaltzen dut, abantailak eta desabantailak agertzen ditut, eta adibide batzuk ere jartzen ditut. Bai? Bigarren tresnaren kasuan, netiketa arau bat jartzea ere beharrezko iruditu zait eta txertatu dut. Bai? Orduan, lehenengo jardueran aukeratu ditudan tresnak izan dira irakasleen arteko komunikaziorako egokiak iruditu zaizkidanak. Eta lehenengoa da ikastetxeko txata erabiltzea, baldin eta baldin badago noski. Bigarrena izango litzateke Telegram mezu bidezko komunikazioa, eta azkenik email bidezko banaketa zerrendak. Bai? Eta hemen uzten dizuet informazio guztia, irakurri nahi baldin badezue. Bigarren jarduera. Hemen irakasleen arteko elkarlana nola izango litzatekeen proposatzeko eskatu zait. Eta irudi bat txertatu dut, komunikazioari gehitu diot, elkarlanerako irakasleen artean Drive-a erabiliko genukeela, tresna ezaguna da, eta erabilpena ere, oso aberatsa da. Hemen dokumentaziorako partekatzeko eta egokia dela iruditu zaidala, beste abantaila batzuk eta desabantaila batzuk ere aipatu ditut. Bai? Hemen dezue informazio guztia eta irudia. Eta hirugarren jarduera netiketei buruzkoa da. Eta hemen horma irudi bat egin dut, eta interazioa txertatu diot Geniali bidez. Orduan, haue dira, hemen agertzen direnak, netiketa arauak, nik irakasle talderako proposatu ditudanak, eta bakoitzaren gainean klik egiten baldin badegu, azalpena agertzen da. Eta hainbatetan baita ere, adibide batzu baita ere. Hemen ikusten dituzue, adibideak ere jarri ditudala. Eta honekin, 3 jarduerak burutu ditut. Bai? Bideo hau bukatzen dudanean, hemen bidalketa egingo dut, eta honekin lehenengo jarduera multzoa bidalitza emango dut. Eskerrik asko, ondo izan, agur.